Denoi, Oiana Maritorena naiz, aktorea eta donostiarra. Batzutan amorru ematen dit, ez, jendeari galitzen dit zunea, ba, donostiara nostera musean zer modu, eta jendeak beti esaten du, ez, ba, ez dago ezer, pixka esuzua dira, pesta hor, zer, zer. Ba, nik uste ez dela, hola, eta topiko hori pixka aldatzen ari dela edo aldatu barko litzateke, lami donostiara naiz, eta gila da, gaztutxoagoan gintzenean, ba, Amaren Herriko Festak ere orain izaten zuten ez, ba, beti zuten gintzela area, eta donosti bastuna guzti zinula asko gozatzen, baina azken urteetan, onartu beharra daukat hemen asko disfrutatzen ari naizela. Eta egia esan, ba, festetan dagoena daukagu, ez, ba, kontzertuak, antzerkiak, kalean txarangak, lakoak, eta egia da, ba, piratek beraien programa daukatenetik, donostiko festak beste gauza bat direla eta eskertu bat zaiela, eta asko ematen diotela hiriari, beraiek antolatzen zuzten milaka ekintza, programa ofizialean ere badaude ekintza pila bat, baina, bueno, aitortu beharra ba, piratek gintzat, kriston giro eman diotela hiriari eta berari esker ba bizi degula ez giro hori eta gainera giro euskaldun bat. Ni aurten oso ondo pasatzen ari naiz, Abordaian parte hartu nuen, astelenian, eskakitaren kontzertuan ere gonditzen, Galiziarreak ere izan zituen, ez eta errekoak, hola sorpresa handia izan zen, eta atzo ere ba mentxe izan ginen, Saguesen bendeta ikusten. Eta orain dik ere, ba, bueno, ba, jarraituko dugu flamenkara juten, edo dauden planetzen eta partartzen, antzerki ere ikusteko asmoa daukat. Orduan ez dakit, nik uste astu inbar dala, ez? Eta Donostiko gazte nagusiak daukan fama hori, ba, ez dela horrela. Jendea etorra dira Donostira, disfruta dezala, ikus dezala, denek dagoela, agian, egia da pixka bat batzuera, ma txarangetan edo musik entzuten dugunen kalean, ba, agian falta zaigula parte hartze hori pixka bat gehiago, hori, bai, uste dut falta zaigula. Baina, bueno, ez dela, festetan, goza daiteke, pila bat eta gainera begira. Festetan zorozatzen gain, bainutxo bat ere hartzak egu dezeletik, eta beraz, azte nagusiaz gozatu, eta disfrutatzen jarretu. Adio!